Maite Mursego, ongietorria Bergarako seminariora. Eskerrik asko gure gonbitea onartzeagatik eta enegarrenez ere zorionak lortu duzun sariagatik, horri buruz ere hitz egingo dugu. Baina begira zer dian gauzak eta lanean askotan deskonektatzea kosta egite zaigula, baina lagun artean mokadu bat jaten naizeala irratia jarrita dago eta halako batean zure ahotsa zala konturatu nintzen eta erreparatzen ari nintzela anaiarekin, gainera Imanolekin, eta zure azkeneko Akelarre filma eta hitziten ari zineten, baina jarraitu genuen hizketan. Halako batean Javier Tolentino Radio 3eko esataria galdetzi zuea Mursego balduen konpromiso politikorik. Eta nahi eta biokola elkarri begira egin eta nik belarrira eraman nuen irratia, eta halako batean nik muturra okertu egin nuen. Ez zitzaidan iruditu galdera zuzen bat, ezaki zergatik oiongoa ez, baina Logroñokoa bazina ez lizukete galdera hori egingo, inpresori hartu nun nik. Ni zertxo bat asarretu egin nintzen. Bai, zurekin bat natoz, nire pentsatzen dut igual beste nunbaitzekoa izango banintz, leukela galdera hori egingo, baina badakit entzun izan detzat eta badakit beste euskaldun, sortzailekin ere, halako tankerako galderakin dituala. Ni egia esan egon nintzen eroso, elkarrizketa guztian, baina galdera horrek eta gainera kontutan hartuta ez esaten detzutena, ez estan bez holan zuzteko zarrapo, baina de repente nire muturtu neban baina ez azken galdera, ez? Bai, ezakit. Eta gero, karo, ni harrapatu ninduen, eta nik uste dut, ez dut entzun entrevista, baina nik ontsa esaten dut, ez? Ni galdetzen nion ere buruari zer da politika, ez? Azkenean egiten dugun guztia ez da politikoa, hartzen ditugun eguneroko erabaki txikiak ez dira politikoak. Nenetako politika da, nik etxean ez dakit, esango nuken ere jarrera, semea ezitzeko momentuan politikoa dela. Irakasle bezala dudan erantzunkizuna eta hartzen ditudan erabaki txikiena ere, zer kanta jartzen dieran, ze hizkuntzetan dagoen, zer herrialdeko musika den, hor erabaki politikoa dela. Nik uste dut nire bizitzan eta hala izan behar duela, erabakiak politikoak izan behar dutela. Erantzuna nik entzun nuen eta galdera baino asko hobea izan zen, eta gainera zelan politika hain zuzen esaten diezun horretan, uste bi gako aipatu zen ditun uste garrantzia handikoa diala, edo izan beharko luketela, eta bat da, eta denak bat gatoz feminismoaren aterki zabal eta more kolore ezberdin eta kontraesankorrak dien arren batzutan, aterki horren baitan jende asko mobilizatzen ari dela eta mobilizatzeko prest daula, eta hor badago lehen lerroan, ez? Eta hori izan zen zure erantzunaren zati bat, eta bestea da, eta hori ez dago agendan, eta oso esplendido jartzen geha, baina gero praktikan ez dugu jartzen gu eta beste gu horien artean, ez? Eta hori diskoa ere aipatu zen duen, orduan gizarte integrazioa, feminismoa, nahiz eta galdera Petral xamarra izan, nik usteko erantzuna topatu nula zure hautan, eta bi gai horiek oso garrantzia handikoak izan beharko lukete mendearen tarte honetan, ez? Ez que nik zuk esaten duzunan harira, ez? De repente esan eban, zer antzuten dut hemen, Maite Arritajauri, Mursego, ni nagonian, sortzaile naizenean, zeintzu dira nire ageriko erabaki politikoak, zetan fijatzen naiz, zerk kezkatzen nahi orain. Alde batetik da hori feminismoa, ze konturatzen naiz, orainari naiz bozetoak egiten, sortzen kantu berriak, beste gauza batzutaz gain, eta feminismoa oso presente dakat, eta gero pentsatu nuen, entzulek hobeto ulertzeko, aipatuko dut Oiongo diska, Oiongo diska da lan bat, erabat politikoa, eta nun bilatzen genuen gizarte integrazio, Oion da herri bat, paro handia dauan, biztanle etorkinen kopuru handia dau, eta dago kriston talkak sortzen dira, baina talkak egon gabe ere, bada garaia heltzeko horri. Bai, nik uste dut, dala gai bat hain agerikoa, hain egunerokoa, eta zuk esaten duzuna, ahoa berbaz betetzen zaigu, baina hartu behar ditugu, izan behar gara praktikoak, eta erabakiak hartu, eta
eta posizionamendu politiko argi bat euki honen gainean. Eta zure galderaren bukaeran zan, musikak ere balio dula horretarako. Bai, musikak, nik uste dut musika eta artea oroar dela arma politiko bat oso potentea. Bai, musika adibidez gehien bat, batez ere gehien bat, bueno, da, pixkate hortero samarra da, esaten dena, baina egia da dela hizkuntza balio duena, mundu guztiakin komunikatzeko hizkuntza badela. Ze badakigu musika heltzen dela hor, agerikoa da, ondiokan ez dakigula oso ondo gure burmuinak, ni ez naiz bate zientifikoa, baina ez dakigu ondiok, ez dakagu ezagutzen dugu gure, hori esaten dut, ezagutzen dugula gure burmuineko zati txiki bat, baina badakigu musika heltzen dela hor leku batera, ez dakigu nora, beste arte adierazpen batzuk ez direna heltzen. Eta hor bai da erreza komunikatzea. Ze musikak denok unkitzen gaitu modu berean, ez dakit nola esan. Eta musikaren bitartez, pentsatzen dut jende askok espero zula hasiko ginala elkarrizketa beste gai batetik, ez? Eta da, hauen berriki sekulako oihartzuna hartu duen sariketa baten harira. Oihartzun ikaragarria izaten nahi da, zuek egindako musika tarteko, ez dakit, kosta zaizue lainotik jaisteaz, ez da edozein sari, ez? Irismen handiko sari bat izan delako. Lainotik jaitsi bera, begira, nik bizitza azkenean bizi behar da eta praktikoak izan behar gara. Anekdota bezala, ni bezperako egunean, ostiralean jaso nuen dei bat, Mark Parramon, ari da zuzentzen dokumental bat, Altsasuri buruz, eta daramateia ametsartzaileekin batera, daramate denbora asko, ez? Hasieratik 3-4 urte Altsasura juten, imaginak hartzen, ez dakit zer, da proiektu bat luzea. Ni hasi nintzen musika egiten junden urtean, baina betiko gauzak finanziazio falta dela eta gelditu zen proiektua hor. Baina ostiralean deitzen dit Markek eta esaten ez da aurrera jarraitu behar dugu, ze aukeratu izan da festival baten, eta derrepente ni neukan agenda guztia antolatuta eta sartu behar izan dut dokumental horren musika hori nire agendan eta derrepente egin behar dut lan ekstra bat, ze jaba neukan antolatuta dena eta derrepente sartzen dut hori. Nekala maketakin da, baina karo, antolatu behar neban dana eta prestatu grabazioa eta bar. Eta egon naiz horrekin oso buru belarri, eta lanean harrapatu zaitu. Bai, lanean harrapatu. Jaitsi lainotik, ondiokan herritik noia eta jendeak zoriontzen hau, eta ez dakiz zer, baina nik ez etzat. Eta hau ez da, bihotzez esaten dut eta benetan ez etzatela garrantzi gehiagirik ematen. Pertsonalki. Uste dut bai lortu dugula zerbait dela 26 urtetan bigarren emakumeak izatea Goya saria jasotzen dutenak musika original horren atalean. Nik hori bai hartzen dute... Horrei ematen diozu balioa. Bai, ematen diot horri balioa, bai. Eta ematen diot balioa ez dela gauza bat pertsonala, baizik eta dela sari bat kolektiboa. Nik alan bizitzen dut, porque alan adierazti dezte herriko jendeak. Oraindik atzo emakume edadete batek zorionak ezak zer, eta agurtzera zindoiala esaten zestan ez. Eta eskerrik asko maite, ez? Osea, jendeak oso eskerronez jaso dau. Eta gero parkatu, baina netako oso garrantzitsua da bai jaso ditugula, zaren bidez eta hori, jaso ditugula emakume konpositoren eskerronak, zorionak, eta beraiek esan dezkute, beraientzat impultso bat izan dela. Eta hori pertsonalki nenetako da, oso ederra. Eta bebai, era berean sentitzen naiz, karo, derrepente, moduren baten gara referente, Saran eta biok, aran basan, ze Aranek badauka, zinema munduan badauka rekorrido handi bat, baina nik esain beste, ni beste alor batetik nator, entrevista askotan esaten dut orain, jo vengo del rock esaten dut, ez? Jendeak pizkat testu inguruan jartzeko nire lana, eta bai, ikusten dut, oin derrepente referente garala, ez? Eta horrek
beldur pizkat ematen dauz. Ja. Pues hemendik aurrera, a ber, gauzak Baina era emarko dira. berean eta euskal komunitatean badago post kolektibo bat, jende asko poztu da, Bai, eta bai dago, bai. behar bada albiste honen zaio beharrean gaudelako, ez? Eta horrek ere poztu beharreko zaitu, ez? Jende asko orengana iritsi zehalako, kasu honetan, herri oso bat esan nahi dez, zu musikaren munduan ezaguna zea, ibilbide bat daukazu, baina honek nolabait beste langa bat pasatzen du, esan nahi detena da hor, nolabait kolektibo handi batentzako, euskal gizartearentzat bada albiste on bat eta pozten dana, ez? Bai, hori da, esaten dut zuten, jende askok eskerrak emon, jende askok neri emongo balirate bezala nago bizitzen hau, ez? Orduan, hori oso polita da, eta bai, igual zuk esaten duzuna, behar ditugula notizia honak, behar dugula komunitatean parte sentidu, behar dugula talde sentimendu hori bultzatu, sustatu, bai, ez dakit. Ze gero, nire pentsatzen nagoen, bueno, azken finean gizarte ohituta dago, ez? Zorionez, bueno, ohituta dago. Hor dago, Moriartik eta Handia eta Loreak, eta hor egon dira goia asko, ja. Bai. Eta bere txikitasunean, bueno, saria hor dago, baina bere txikitasunean sari bat bada ere zuretzako oion bezalako disko bat egin alizatea, ez? Eta inork ez zaitu saritu horregatik, baina olako aukera bat eukitzea eta egitea ere, ez? Bestalde zuretzako sari honean olako proiektuetan murgiltzea da, ez da? Claro, eske... Saria da emaitza, azkenean. Prozesua eta emaitza, batez ere prozesua. Bai, hau etorri izan niri Idoia Zabaleta deitu zestan, badakizu Idoia Zabaleta dantzaria, gure artea saria, Azala kulturgune laboratorio horren burua pizkat Idoia Zabaleta. Berak luzatu zestan, proposamena, nik ikusi naban proposamena, ezala erreza, erronka oso ondia zen. Erronka potentea da, baina era berean asko konbentzitzen ninduen, adibidez orduan nik uste dut eskolatu nebala umia, erabaki politikoz bebai eskola publiko baten, eskola publiko jakin baten, Zeibarren oraindik oso berezituta daude bi eskola publiko, batera doaz. Eta esango dut, ez daukat problemarik, ze uste dut honetaz ere gutxitze egiten dela, bi eskola dauz, hiru, baina batez ere batera joaten da jende euskalduna, eta bestera, beste guztia joten gara, ez. Ni euskalduna izan da gure familiare, baina hor erabaki politikoa zegoen, eta nire semea juntzan eskola jakin batera, ni jakin da, horre dibertsitate kulturala anitza izango zela. Eta orduan oso kontzientzia dutan egoen, ez? Eskola publikoarekin, eskola publikoan dagoen gatazkakin, eta ikusten nuen bat zetorrela oiongo proiektua nire momentuko hausnarketa eta momentuko... Bizipenekin, ere? Bai, bizipenekin hori da. Eta bai, Idoiak argi esaten zuen, bukatzerakoan honek atera gaitu gure konfort egoeratik. Gogorra izan zen, oioneko proiektua, oso gogorra, zentzu askotan. Baina ni pentsatzen dutena, azkenean zure hori konfort eremutik urtetzen zaranean, gero bueltatzen zaranean, gero hortik konfort egoera horretatik ateratzen zaranean, horrek zure buruan eragiten duena, hori ja da marabillosoa. Marabillosoa zentzu horretan eraldatzen zaitu goiti bera, aberazten zaitu, eta ni neu harrotasunez bete ninduen. Ez da disko borobil bat, ez da disko musikalki, baina da dana, eta herri bat pozik gelditu zana. Testu inguruzaz baterako egindakoa, bai. Bueno, Mursego artista bada, eta zuri jarri dizuten adieratako bat originaltasunarena da, galdetu beharko litzateke zer esaten dioten, zer esan nahi duten originala esaten dutenean, baina ez da zerutik etorri da zerbait, ez urteetako prozesua izan da. Ez zuzatoz roketik esaten dezu zure buru orkesteko zine munduan, baina era berean zu txelista zara eta zur denbora asko eman dezu ere formakuntzan, ez da? Bai, hori alde batetik dago hori formakuntza, nire formakuntza musikala, txikitatik, eta gero dago esperientzia.
esperientzia, nik hasi nintzen taldeekin jotzen, pues, badakit jakingo duzuen, pues, Anarikin eta talde askokin, eta gero hasi nintzen bakarka, eta ja ibilbide bat. Eta nik esaten dutena, saiatu naiz nire izakerak eskatu nahuelako gauza desberdinak egiten. Eta beti ere, lehen aipatu den konfort eremu horretatik ateratzen. Ze hori da niri erakartzen hauena eta betetzen hauena pertsona bezala eta sortzaile bezala. Bueno, banoa egitera gauza bat berria. Inoiz egin ez dudana, naiz eta sorkuntzarekin eta musikarekin erlazionauta egon, baina saiatuko naiz. Botatzen duzte proposamen bat, oion, bai. Sinemarako, bai, saiatuko naiz, bai. Beti ere, nola esan, ardura batekin. Jakinda, pentsatzen, bueno, nik uste dut, inaldotela landu bat, bestela ez neuke ingo, Baina horrek dakarre burua uste asko, lan asko, nik izaten duzte, ai, eskez artista zaren, artista, nire langilea, nik ez sinisten musetan. Hori da, orduak eta bueltak eta hau eta holan, eta bai, hori ez dator holan. Eta orain bidean, bueno, zuk biak uztartzen dituzu azkeneko urteetan, zuzeneko emanaldiak, baina baita dokumentalak edo zinema, kortoak eta bar, ez? Ez dakit honek guain eramango zaitu zinemagintzatik gehiago lan egitera edo nola ikuste dituzu zure hurrengo ziurazki bai, ez da izan nire autu pertsonala, baina ateratzen ari da proiektuak. Hortik doaz? Hortik doaz eta interesgarriak dira. Orduan, gustatzen jata asko, gauza da nire zinema beti gustatu izan jatala, orduan da asko erakartzen dauen mundu bat, eta orduan ateratzen ari dira gauzak, eta bai hartu ingo ditut ez dana, baina bai. Printzipioz, bueno, hau ez dakitzen aldote, baina nire idea da murriztea pizkatxo bat irakasle lana, jornada pizka murriztea, denbora gehiago izateko, pues hori, beste lan batzuk egiteko, oso saia egiten ari zait, eta momentu batzutan ja sofritzen ari naiz fizikoki be, pues hori ez, irakasle izatea, sortzaile izatea. Denari ustea, ez? Denari ustea. Eta gerozta karga gehiago, ez? Eta orain izaten ari da, ez, aste hauek izaten ari da, hori sariekin entrevistak ezak zer, badak zer. Gero ama naiz, be bai, gauzako lan dira, gero responsabilidade badakan nire semearekiko, nire bikotearekin batera. Orduan, azkenean gauza asko pilatzen dira. Eta gero beti daka sentsazioa, eske denbora gehiago izango banu agian hobeto egingo nuke, bueno, uste danok bizi dugula hori ez. Eta aldiz zuzeneko musikak baduka magia hori bestelako ekoizpenek ez dutena. Eta hori ez dezu inoiz utziko. Ez, baina da orain mursego ez naizela egiten ari, baina beste egitasmo batzutan. Beste egitasmo batzuk, bai, hau ere, begira, orain ari naiz egiten lapurrarik eta atera zela pizkate, Arkaitzkanok eskatu zidan, egin zuen alako mintegi bat, literatura mutantea, literatura espandida, Euskal Herriko Unibertsitateko udako ikastaroendako, eta hortik atera zen, pizkaten karguz, egin nuen lapurrariketak, dela ekarri kuadro bat, ekarri pelikula zati bat, ekarri kantu bat, eta egitean ere irakurketa musikatua. Eta hori egiten ari naiz, funtzionatzen ari da, eta deitzen daute orduan asko gozatzen dudan gauza da, ze oso librea da, eta uztartzen ditut, hori ez, disiplina desberdinak gero betik musikara ekarrita ez, baina bai da gauza bat hori ez, batez ere librea, zurpuntan jartzen zaidan egiten dut, beti ere konpromisu batekin, baina... Eta gero zuzena dukan magia horrekin, ez? Bai, hori da zuzeneko, lapurrariketa da zuzeneko hori, eta magia hori bai, ezin dela konparatu, ez. Bueno, egitasmo askotan parte hartu duzuetako bat da Fantasma. Eta goentxe urte bete, egingo du laizter, Rafa Berrio juntzei gunetik, ez? Rafa Berrio ezagutzea zuri zer suposatu dizu? Bueno, niri suposatu dit, hori, derrepente, ni ez nintzan oso salea banekien, bazegoela, hor, Rafa Berrio deriba, hor Gaztelupekin atera zeban diskoiek, niretako egia esan gelditzen jatan pizkat, esan nire estilo guztokuen, ni beste gauza batzuk entzuten neuan. Baina etorri zen simulakro, zelan zen, diskoaz nahiz goratzen zelan ditzen, eta ja, buruakin zestan katakroker, ze kantu eder, ze letra eder,
Eta horri hasi nintzen pizkate Berrion fansa itzen. Eta ez dakit nola ezagutu ginen, baina bera deklarau zan fansa. Eta gero atera zan fantasma egiteko aukera hori. Eta nigo nintzen urtebete gostiralero, elkartzen ginen Amaran, euren lokalean, prestatzen fantasma. Bueno, eukin nuen aukera, miresten neban pertsona bat ezagutzeko, pertsona moduan, sortzaile moduan, eta egiteko fantasma, bai. Eta, bueno, esperientzia bat azkenean, hori, nola uztartu bere letrak eta musika, gauzak egiteko beste modu bat, porque esan espektakulu musikal, gehiago zan rezitauak, ni laguntzen etzan, irudiak, bai zeuazen. Bai, eta hori, Rafa Berrio ezagutzeko, eta hortik adizkidetasun bat, segeroia gelditu egiten ginen, nire bikotea Donostikoa da, orduan Donostin ematen du denbora asko, orduan gelditzen ginen, itzen gendun planak elkarrekin, bai, pues hor, lagun bat, bai. Lagun bat galdu genuena. Bai. Eta bitxia da, baina bada ere gure kulturarekiko ere sintoma bat, ez? Nik nabarituetena behintzat hilabete hauetan, bapatean orain askoz publiko zabalagoarentzat ezagun egiten ari da, ez? Eta orain datoz omenaldiak, eta pompa hondiko ekitaldiak, eta nahi batzutan ere buruak esan jota, nun egon zineten orain arte, ez? Ze Rafa Berrio interesgarria izan zen ere bizirik zegoenean, bere azkeneko diskoak bereziki, uste dut balio handiko diskoak diala. Bai, guztiz, ados, nago. Bai, hori ez dakit ezen gure gizarte o kulturgintzan, o kultur sistema, gure gizarteak kritikarako dakan, ez dakit, hor gauza asko, nire buruan gauza asko naztatzen dira, ez? Adibide bezala jarri aldetzu, eta oine, bueno, ja egin genion omenaldi xume bat, Jonas Groucho Truebak egin zeban atarazetzan liburu bat, bueno, bera hil baino lehenago, bueno, egon zan lanian, egon ziren elkarlanian, bere testuekin, bere kantuen testuekin liburutxo bat egiteko argitaratu zuten, eta, bueno, egin genuen liburu horren aurkezpena, eta egin genuen omenaldi xumetxo bat egin genuen, oso polita, eta orain ja egingo zaio omenaldi pizka bat handiagoa, pomposoagoa, eta, nik ez naiz hartuko hor, baina egun bateko kontzertu bat izango zen, da derrepente dira bi egun, agortu ziren entradak sarrerak segiduan. Ni neuk esan nien antolatzaileri, nik ez dut sentitzen omenaldi bat bi egunetan egin behar izaten. Nik ez dut egingo, nik egun bat bakarrik joango naiz, Carlosekin, txapekin batera, eta txaperen ere eritzi berdinekoa da. Niri hor, uste dut, azten dira lan astatzen gauzak, ez? Bi egun egin behar dira, derrepente ez dakizen bat talde, ez dakit, niri horrek, ez dakit, hor lagatzen dut, airean. Ez dakit hori den omenaldi holan, baina bai, baina hori ez, bueno, hori jende askoekin gertatu da, ez? Johann Sebastian Bachekin be bai, genio basan, eta gero insaioa aitortza hori, ez? Ez dakit zer. Ez dakit ez garan izan behar kritikoagoak eta hobeto aztertu jendian lana eta ez gero hiltzen denean eta... Bai. Bueno, bukatu horretik, berbada entzule asko gongo dira gehiago beste galdera batzun zai, eta ez du egi horri buruz ditzei, baina zukaran Callejarekin batera, egitasmo honetan Akelarre filmean partatu duzu, zer izan da zuretzat berarekin elkartzea eta lan hori egitea, ze oso ondo uztartu duzu, ez, bion arteko lana, ez da? Gauza da begira, ni nengoen lanean, nik egin dituen kantuak, grabatu genituen, baina gero derrepente izan zen prozesu bat oso zaila, ni itotan nengoen, beste kisikin nengoen arzak egiten, ez dakizer. Nik entzun danekan ja eta ezagutzen nuen aranen lana eta eskatu nuen laguntza, nik ezin dut, heldu momentu bat negoela, ja gainezka. Eta eskatu nuen, ni nahi dut Arantzazu Callejarekin lan egin, eta izan da super erresa, super naturala. Bendizio bat izan da orduan, ez? Bendizio bat izan da erabaki hori hartu izana. Bueno, hemen atzean dago. Horrek, oalako, ez dakizene, baina bedeinkatu gaitu arlo horretan. Erresa, oso ondo uztartu dugu gure lana, gara pertsonalidade oso desberdina, baina indogu lan jinjan, ez? Nire horretatik bera da lasaia, pausatua,
berak hartu zuen zuzendariarekin komunikatzeko ardura, zenila luzan momentu bat oso saiatzen jatala, hartu zuen ardura hori. Gero praktikara bai, bera violinista da, nitxelista da, berak hartzen zituen, idazten zituen pizkat ahotsa aguduenak, ni grabeak, eta horrela, Goia zen oso ondo konpenetrau ginen esaten da, bai. Eta gero, berri do, Rafakin pasau jatan bezien lagun bat irabazi dut, ezke oine lagunakin gara, eta gauza asko konpartitu ditugu, eta konpartitzen ditugu, eta ez bakarri musikalki, pertsonalki, eta bizi izan dugu hau oso posik, divertitu gara asko, Feroz-saria, Goia-sariak, super ondo basau dugu, ezki izan da, hori bai izan dela premisua. Eta taldean hobeto, orduan. Taldean hobeto, taldean hobeto. Eta esan nahi dute hor, ezin dugu aipatu gabe utzi ere Alos Kuartetek zuekin batera egin duen lana, ez da? Alos Kuartet. Taldean hobeto, hori holanda, ze ideiak batzen dira, eta ideiak handitzen dira, eta gora doiaz. Taldean hobeto, nik Aranekin izan nuen lehenengo kontaktua telefonoz, izan zen, nahi dugu kuarteto bat. Aran, Alos Kuartet. Maite, Alos Kuartet, noski baietz. Ezagutzen genituan, gustatzen jakun asko bere lana. Ezinbestean. Ezinbestean, ni Xabi ezagutzen eban, halako konfiantza nekan, eta nik elarpa hor zegoen, Xabi jotzen duena, oso aproposa eristen jakun pelikularako, eta nik uste dut bete-betean asmatu dugula. Eta bai, gozada bat Alos Kuartetekin lan egitea, oso profesionalak, errez egin zuten lana, bizkor egin zuten, ondo, eta oraindik Xabik esaten zestan. Nik egin ditut lan asko alakoak, baina hau, ez dakit, nik uste dut kasu miarko txatela, baina hau izan da berezia. Beste batzutan izan da hartu partitura eta interpretatu, baina honetan sentidu dut gehiago nire lana, hurbilagokoa. Gu ez dakit, igual gure izateko era, baina nina ez oso dena esatekua, zintzoa esatekua, ez dakit. Honestidadez lan egitea. Bai, honestidadez eta gertutasunez, begira, Xabi, hau eta hau, zuk ikusten badozue, igual, parte hau nik elarpapin, ez dakiz zer, zuk esan ze, oso, eta oso humil, porque, a ber, Xabi Severio da musikazo bat. Nik konposatu dut eta nik gidatuko zut gutxi gora bera, nizer nahi duten, baina zure esana eta zure iritzia, oso kontutan por supuesto, noski oso kortutan hartu, eske hori kontutan ez hartze, litzateke harriak botatzea gure buruari, hori holan da. Bai. Oso ondo Maite, bakizu beste ordu erdi eta beste 2 ordu zizketan jarraituko genukela, baina badakit oso lanpetuta zaudela musika gintzan, aldaera ezberdinak zuzenekoak, zineman. Segi izazu lanean eta gu jarraituko dugu zure lanaz gozatzen, zorionak berriro ere eta eskerrik asko. Eskerrik asko zuen, eskerrik. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.